Jaun Andreok, badakizue bihar gauean 10:30etan Gure kaxa eta gero alegia estreinatuko da Bagoaz saioaren bigarren denboraldia. Eta guk bertako hiru coach gonbidatu ditugu. Gurera datoz, Ylenia Baglietto, Iker Villa eta Maria Amolategi. Hori da hori sartzea gazteen, Gabon, ongi etorri Maria, zer moduz? Iker, Hau, bai, Jule. eta Ylenia. Gabon. Jarri lasai gurekin batera eserita. Bueno, kasu honetan oraindik ere nirekin batera eserita, baina etorriko da orain, jende gehiago. Zer moduz zarete hirukote? Oso ondo. Falta zaizkizue 24 ordu terdi gutxi gora behera, Bai, bagoazen denboraldi berrirako. Aurreko denboraldian Maria eta Ylenia zuek biok izan zineten. Egon ginen, bai. Zer moduz? Ze egin zenuten gehiago, sufritu edo gozatu? Gozatu. Sufritu asko, asko. Ah, begira ze interesgarria. Bai, iritzi ezberdinak, eh? Garatu hori mesedez, Ylenia. Lan asko egin behar da, lan asko egin behar da bagoazen. Dirudiena baino gehiago, benetan, dantza egin, abestiak ikasi, aste batetik bestera, oso azkarra da dana. Eta, bueno, gero oso ondo pasatzen da, egia da. Zer dauka gozamenetik bagoazen, Maria? Ba, jende berria ezagutzen dezula, talentu berriak, baita badu lana, baina nik oso ondo pasatu dut eta nik uste dut gehiago gozatu dutela sufritu baino. Nik bai. Iker, bueno, zuk pixka bat ezagutzen duzu Gure kaxako plato hau. Bai, berriz ere bueltatu naz kasara. Bai, Hori da, bai, ze hasiera batean zu kaxako gaztetakoa zinen, eta orain gure lokaleroetako bat zara. Bai, Astero, bai, astero izaten hori zara da. gure kaxan. Baina, eta zergatik Iker Villa bagoazen, galdetuko du akaso bakarren batek. Ba, horixe bera galdetzen dut nik be bai. Bai. Eta topatu duzu Nola erantzunik demontre edo? ohitu dan hemen, bai, ez niretzako bai kriston esperientzia, ez da. Nik uste bietako alde bat jasotzen ari nazela, bai, gozatu eta bai sufritu. Hori da. Batez ere sufritu aurten, bai, nire lehenengo aldia izan da, bai. Claro, esan duzue, egin behar duzue, abestu, antzestu, beste pertsonaia baten paperean sartu behar duzue. Bai, batzuetan bai. Gauza asko egin behar dira bagoazen eta hori guztia bihartik aurrera hasiko gara ikusten. Noski, aurten ere pentsatzen dut irabazle bat egongo dela. Hori da. Eta irabazle horrek izango dela aukera Goazenen hurrengo denboraldian parte hartzeko, ez da? Bai, horretarako egiten da bagoaz, Goazenen protagonista lortzeko. Jendea, animatu casting hontara horregatik animatzen da batez ere, alegia azken helburu horregatik edo bidea ere polita dela esango zenuke, Maria. Bueno, castingak nik uste dut ikusi ditugunak, behintzat ez, bueno, ikusi ditugunak ez danak ikusi ditugu, baino, ikusi dugu baita ere, ba, ilusioa edo jendea ezagutzeko edo ez bakarrik irabaztera nator, hori casting gutxietan entzuten da, ez? Hori, baino jendea dijo, disfrutatzea, lagunak egitea, esperientzia berri bat, bizitzea, osea, beldurra kentzea telebistari eta horrelako gauzei, eta nik uste hori Eta batez lortzen ere, dala. nik uste heldutasun pilo lortzen dutela lehiakideak, bagoaz prozesu osoan, eta oso esperientzia polita da haientzako be bai. Bai bidea eta bai noski saria edo irabaztearen, helburu hori, ez? Maria, Ylenia, Yoldi zen zuen favoritoa lehen urtean? Oi, niria bai. Nik asko maite nuen Yoldi, asko, asko, asko. Eta asko gustatzen zitzaidan bera ikustia oholtza gainean, benetan. Ze oso berezia zan, xarma berezia zeukan, ez dakit, eta gainera hain gaztea izan da, gainera, ez dakit, bera hor ikustia, ez, ahots horrekin, interpretazio horrekin, dana, eske dana zeukan, oso berezia zan benetan. Yoldi izan zen 13 lagunen artean onena, irabazlea behintzat. Aurten 13 lehiakide, ez aurten 32. 32rekin hasiko gara. Ideia da, 32rekin hastea, 4 programa egitea, programa bakoitzan 8 egongo dira, eta horietat 8 bakoitzatik 4 bakarrik pasako dira. Orduan, 16 lortuko ditugu, eta 16 horietatik baita beste 2 programa egingo dira, eta azkeneko 8ak lortuko ditugu, eta ja hasiko da funtzionamentu, aurreko urteko funtzionamentu Osea, iguala. lehenengo programetan aldiro 4 Bai, lagun kanporatu lau, beharko dira, horrela, lau barrura bai. eta lau Hori kanpora. bai izango da handia eta gogorra. Wow. Uf! Zergatik dauka horrenbesterainoko arrakasta, eske dauka hori baino gehiago gainera Goazen telesailak, Ylenia. Ba, egia esan ez dakit, baina izugarria da, ez? Gaur egun lortzia umiak egotia ostiralero haien sofatan itxoiten Goazen hasi arte, ez? Osea, hori lortzia ja bakarrik iruditzen zait brutala. Ez dakit zergatik dan, batzutan gauzak, funtzionatzen dute, beste gauza batzuk ez. Ba, hau funtzionatu dau. Goazenek funtzionatu egiten du. Pila bat. Ba, Goazenek ere bai, aurreko denboraldian. Bai. Eta Bai. Goazen bagoaz da, bagoaz da Goazen, bihar hasiko da bagoaz.